Gabriel Arestik, gazte-gaztetatik oso garbi izan zuen, bere sorkuntzaren mundua euskararen bidez loratzekoa zela. Argi eta erdiren bere ideia ezin zela adierazi beste hizkuntza batean. Hitzek hotz bere aurkitzen du ez dutelako, eta lortu egin zuen. Aitaren eta amaren etxea defenditu zuen, zekien modura hoberenean. Haren haurtzaro eta gaztaroan euskal identitatea zapaldua zegoen, egurre zebaindua, eraia eta kartzelan sartua. Gabrielek parte zuzena hartu zuen identitate hori jasotzeko prozesua. Eta hau erresa da. Nire aitaren etxea defendituko dut. Otzoen kontra, zikatearen kontra, lukurriaren kontra, justiziaren kontra defenditu ginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut haziendak, soloak, pinudiak, galduko ditut korrituak, errentak, interesak, baina nire aitaren etxea defendituko dut. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik gabe, zorbaldik gabe, bularrik gabe utziko naute eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilien naiz, nire arima galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Hilko gara eta ahaztuak izango gara, baina badira bakar batzuk Gabriel Aresti bezala. Gure memorian jarraituko dutenak, ez dira asko izan.